debagoien nien badako beste kirol talde bat. Antzola etorri gara, Antzolako Munstroak taldea ezagutzera. Atzeko diana horrek erakusten dau, zeinan, batalde horren kirola. Dardolarixak dia, eta gaurko honetan Txominekin egin dugu itzordua. Txomin, atzalde hor. Kaixo, atzaldean, bai. Nundi nola dator Antzolan dardolari talde bat egotiana? Berez aurreko taberna ukizenean, Mos taberna, han hasi ziren batzuk jolasten, talde lagun bat hasi ziren, eta horri aurrerapena eta hemen zotzen, eta hasi ziren dardo txapelketara eta juten. Ekipo moduan, bai individual, bai txaparejaz bai, eta orduan taberna hori itxi, eta ongi etorri zabaldu dene, eta hor seriotasun gehiago eman dutze horko ekipuai eta publizitateai eta dana. Eta hor sartzen da Txomin talde horretan. Hori, niri fitxago, bergan ez dago hainbeste salsa o indar darrotara jolasteko, eta hona etorri nintzen, anima nintzen, eta oso ondo. Zenbat lagunek bihar duzu taldean? Berez 7, oin ekipuan 7. Batzuk ezin dabe lana dukelako edo, eta baina beti juntatzen gal lau bost jolasteko, astelehenetan. Gaur astelena da, etorri gara entrenamendu saio batera. Hau darduena, zera, bota eta bota eta bota, ez? Berez da punterixia, burua ondo ukitzia, ez da fisikoa. Darduak dira, mentalia dira, eta beti dardo bakoitza bere puntua duka. Pin, bota eta onda. Konpetitzen dozuela ipatu doztazu, ze nolako txapelketa motak dira horrek? Berez dare, bi joku. Kriket eta bosteunda bat. Bat izango dira bajatzen numeruak, eta kriket iztera, numeruak iztera. Eta aldia jolastu zu bakarrik, pareja moduan, baitxa ekipuak, tripletak bai, eta ondo. Eta oin arte, zu 2 urte darroiazu, baina lehen Kristinak esan dozku sortzailetako bat da bera 3 urte badoia zela talde honekin, ze emaitza lortu ditu talde nolako bilakera eukideo txapelketetan? Berez emaitza onak. Berez jutiakin nahikoa itxosu, nahikoa eta sobran. Gero, Campeonato de España, Campeonato del Mundo, hor klasifikamen bihaza, ara juteko. Eta hori lortuz gero nahikoa itxosu. Baina, Antzolako Munstroak egon dia txapelketa horreiako batzutan? Bai, egon ginen Lugon, A Coruñan 2 urtez, eta gero Kantabria aldera eta juten gabe. Lertzen dut Espainiako txapelketa. Horia. Eta adinaren arabera, profilak, gehienak mutilak, neska batzuk... Dana diferentiak. Baitxa 80 urteko sarra, baitxa 15 urteko gazte bat, dana. Eta hemen Antzolan, badago afizioa? Antzolan, ez dakit, ustot, supongo gongo gala. Jendia etorriko gala darduak eta trago batzuk altera. Dana dela, astelenetan elkartzen zai, baina hau ere ideixa da, edo lortu horri leike? Horia, bai. Tabernia zabali dago eta ona jolaztera etorri. Taldia aurkezten gabitz gaur, baina gainera aurreratuko dutzu egun maiatzerako, maiatzak 8-9-erako, alako, ez dakit nola ditu, ez dakit, kedada bat, open bat. Kampeonato. Hori da, etorriko dia, darbolari mordo bat, munduko txapeldunak dianak, bai? Justi, Riki, baitxa Euskadiko bi oso fuerte da biztenak, David Davila eta Sebas, eta anima, horre ikustera ondo gomozan. Eta hor ze leku dako Antzolako Munstroak? Parte hartuko dozue edo bakarrik antolatu? Antolatu, lagundu, Krisei lagundu, antolatu bai eta aldanean be jolastu. Nolako jokalarixa da Txomin? Venga, oin zeure burua aurkeztu idazu. Nahiko nerviosua berez, baina ondo jolastu dut behintzat. Nire ustez, ondo jolastu dut. Aipatu dugu punterixia, eta burua ondo lasai eukitzi. Hori, gakua hor dago, burua ondo eukitzia eta dardua botatzea. Nor gonbidatuko zenuke talde honetan parte hartzera? Hombre, Bergarako bi bare ondo jolasten dabenak, horrek Durango jolasten dabe, horrek nivela ondixe baduk eta Durango darago ekipo bat Euskal Herriko mailan ondo dabilela, Abdel eta Maikon. Horrek, gurako zen ituzke hemen egotia, ez? Nire ekipoan nahi. Baina ulertzen dut, Durango baldin badauz da, zuke patruzuna, Askoz nivel gehiago duke ere gu baino. Antzolako taldia helduleke maila hortara? Hombre, hemendik 10 urtera igual pike egongo zen, bai. Bestela, oroar, Gipuzkoa mailan, Euskal Herri mailan... Afizioa kristona dago. Kristona afizioa dago, bai. Lasarte, Donosti, handik, badago. Bizkaixean be, asko. Eta gero Espainia mailan, Galizian izango zen puntu fuertiena.
Orduan, olako dardo, olako diana badauen lekutan, Mundu osoan seinale... dago. Mundu osoan dara diana honek. Eta aldozu jolastu japoneko tipo batekin online. Ah, bai, hori be bai. Bai, klaro. Plataforma batzun bitarte? Ez, berez, hemen jarri, txartela bia da, eta konektatzen dagona, apunto eta berakin jolastu, beran kontra jolastu. Txapelketetan jokatzen dian 500 bat eta bestia, eta kriketan alago, diana honek baditu beste aukera batzuk, ez? Bai, hori da. Burma, satibi izango zen jolasa, partxixea, futbolina, denetiago. Eta hemen zuen artean zein da gehien manejatzen dozuena? Kriketa eta 500 bata. Txapelketa egin begira, ulertzen dut. Hori da. Maiatzak 8:09 hitzordu hortarako deia egin dugu beraz, etorriko dia, Apuntau da, apuntau. munduko onentsuena. Bai. Aurten bi izan dira, bat Korean da bestia Las Vegasen, Campeonatos del Mundo, dardo olako makiniakin. Eta gero Euskal Herriko zenbat jokalari etorriko dira, Kantabriakoak, bai, mordua jende etorriko. Eta olako bi ingo dira, bat Antzuolan eta bestia? Bestia guztu Lasarten izango dela. Ez dakiz ze fetxa. Bueno, maiatzeko hori ondo apuntau agendan. Txomin, eskerrik asko, Bai, eta ea ondo urteten dan txapelketa hori. Eskerrik asko zuei etortzea gaitxik. Beste bat arte. Vale.